Arizmendiarrietaren hitzetan, mundua ez zaigu eman soilik kontenplatzeko, eraldatzeko baizik. Hori da hain zuzen ere GEICOP proiektuaren abiapuntua, gizarte eraldaketaren mugak zabaldu nahian sortutako prozesuari ekitea. Helburua Arrasateko kooperatiba esperientziaren inguruan ematen ari den gizarte eraldaketarako mugimenduari tokiko global ikuspegia txertatzea da. Hau da, gizarte eraldaketaren bidean Mondragon taldeko kooperatibak indartzen dituzten lanlerroen mugak zabaltzea beste errealitate batzuekin elkarlana sustatuz eta elkarlanean erantzunak sortuz. Gaur egun mundu globalizatu batean bizi gara eta bidea oztopatzen duten zailtasun globalei erantzun globalak emateko bidea zabaltzen du GEICOPek. Mondragon taldeko 4 kooperatibak hartzen dute parte prozesu honetan, Ederlanek, Kopresik, Maierrek eta Arizmendi ikastolak. Hauek Brasilgo lurri gabeko mugimenduaren beste 4 kooperatibarekin, Kokabi, Kopan, Koperuniau eta Kamino Dosaberrekin jardun dute elkarlanean 2 urtez, gizarte eraldaketarekin lotura duten erronkei erantzun bateratua bilatu nahian eta batak bestearengandik ikaspenak ateraz. Lankidetza prozesu honetan hainbat gai jorratu dira, besteak beste parte hartzea, printzipio kooperatiboak, genero berdintasuna eta jasangarritasun ekologikoa. Bi errealitateen begirada ezberdinak kontuan izan da, elkartruke lana garatu da gai horien inguruan. Esperientzien hartu emanak dakarren ikaspena gizarte eraldaketarako bultzada izan da. Elkarrizketa hauetatik sortzen da elkartruke teknikoaren lanildoa eta 8 kooperatibetako talde eragileen artean 4 bikote sortu ziren erronka teknikoetan lan egiteko. Adibidez, merkataritza plangintza baten garapenean elkarlanean aritu dira Kopan eta Kopresi kooperatibak eta Kamino Dosaber eskola itineranteak eta Arizmendi ikastolak marko pedagogikoak eta ebaluaketa arloak landu dituzte. Baina zorionez eta bidean egindako lana eta esfortzuari esker, azaroan lurri gabeko mugimenduko 4 kooperatibetako ordezkariek 10 eguneko bisita egin zuten Euskal Herrira. Egun horietako plangintzaren barruan, Mondragon taldeko kooperatiben talde eragilekin egon ziren elkarlanean, eta beraien jardueratik gertu dauden beste kooperatiba batzuk ezagutzeko aukera ere izan zuten. Conhecer pouco das origens das cooperativas aqui, as cooperativas de Mondragon, tem sido uma experiência que vamos levar para nossas cooperativas. E acho que a gente vai levar acúmulo muito bom de como nós organizar as nossas cooperativas lá, desde a organização das cooperativas até a cultura. E buscando aproveitar essa experiência toda com as cooperativas, com o modelo de gestão, o modelo de organização das cooperativas do Complexo de Mondragon, na estruturação do nosso sistema cooperativista no Brasil. Todo o acúmulo que tem o processo cooperativo, né, no País Basco, e não só através das cooperativas, mas também através do processo de educação e formação, que tem sido muito interessante. Já tínhamos aprendido com os trabalhos junto da Mundo Kid, né, que qualificou muito nossos trabalhos das cooperativas lá. Mas essa visita a gente pôde ver em loco o resultado de todo esse empenho e importância que se dá à educação, né? Para mim, para o Brasil, assim, de experiência, que marcou muito na escola é a pedagogia da confiança, que é trabalhado desde as crianças pequenas até a graduação. Então, trabalhar essa formação humana do ser humano é um aprendizado muito forte para mim. Como inseri-los, né, que não tenha o conhecimento da cooperativa, como ensiná-las a se sentir parte da cooperativa, né? Acho que isso é uma coisa que a gente vai levar, que vai ser muito importante lá. E ver até que ponto nós podemos chegar com as cooperativas, até onde podemos chegar, avançar, ampliar, melhorar. E eu acredito que essa experiência tem sido muito proveitosa.
2022. Urteko uztailean, Arizmendi, Kopresi, Ederlan eta Maier kooperatibetako ordezkariek Brasilera bidaiatu zuten lurri gabeko mugimenduko kooperatiben errealitatea ezagutzera. Elkarlan bikote ziren kooperatibez gain, mugimenduaren beste asentamendu eta kanpamenduak eta kooperatibak eta horiek osatzen dituzten pertsonak ezagutzeko aukera izan zuten. Halaber, azkenengo egunak mugimenduaren herrialde mailako koordinazio taldearekin elkarbanatu zituzten. Parte hartzaileen hitzetan, bidaiak emandako informazio, esperientzia eta ikaspen elkartrukea oso onuragarria izan da. Hain zuzen ere, ingurugiro krisia eta krisi sozioekonomikoa bizi duen mundu batean, kooperatibagintzaren alternatibatik lan egin eta horretan sinisten duten pertsonen hartu eman esperientzia bat izan da. Bueno, Brasileko bidaia izan da oso aberatza, nik uste dut, batez be aurreiritzi batzukin fankarielako edo ustegebelako izan zekiela erabatekoa, eta ero bertan biziteko esperientziak edo kokatzeko balixo dutzu, eta azkenien da hori, aurreiritzi horreik apurtu eta benetan bertako realidadia ikusi dugula. Bestalde, ezautu dugu MST mugimenduak dakarren guztiakin, nola funtzionatzen dauen, eta bertako jendia, eta itzela izan da, asentamentuetan eta kanpamentuetan jaso dugun harrera. Besuak zabalik hartu baitue, eta atiak zabalik bebai, eta hortik ikasi dugu, ni behintzat ikasi dut, izugarrizko motivazioa daukiela, indarra, sinisten daue egiten dauen horretan, eta helburua garbi dituztela, eta hortik positibo jotzen dut esperientzia hau. El trabajo ha consistido en un trabajo de intercooperación, que al final es uno de nuestros principios básicos cooperativos. Nos hemos dado cuenta de, a pesar de ser cooperativas tan diferentes, con productos tan diferentes y estar tan lejos, pues que a veces existen problemas comunes que igual podríamos resolver entre nosotros. Esan geike aurretik hemen formazioak egin ditugula geuke denbora luzez, eta gero bizi izan dugun egoera dela eta miti bitartez edo telebilerak eta egin ditugula. Eta eurekin elkarlanean hezkuntza gu Arizmenditik hezkuntza munduan sartuta gauzenez edo egin ditugu horrelako lansaio batzuk. Nun ikusi dugun gauza asko konpartitzen dugula beraiekin, edo beraien filosofiaekin eta eraldaketa sozialan inguruan eta. Personalki, konfirmatu dit apur bat, arazo sozial eta desberdintasun sozialari irtenbide antzerakoak ematen ditugula. Bai auzolanean, bai kooperatiba eraran, ez garezela 10.000 kilometrora egonda alternatibak antzerakoak bilatzen ditugula edanok. Tenemos los europeos, los occidentales, un poco una insatisfacción constante por querer siempre vivir mejor. Igual tenemos que aprender a centrarnos a vivir bien. Conformarnos, que parece que es un poco una palabra negativa, pero bueno, que no está mal vivir bien y no siempre estar pensando en el mejor. Konturatu nahi zena da, kooperatiba ez da bezala, gaudela bide honetik, baina ez dugu ahaztu behar zeintzu dien gure oinarriak eta zeintzu dien gure helburuak, eta horri beti presente eduki bidean hobetzeko. Me ha gustado mucho ver cómo sigue existiendo ese sentimiento cooperativista inicial, el que surge de una necesidad, ¿no? Personas asociadas con una necesidad común. Es algo que nosotros hemos perdido un poco, nos hemos acomodado, ya formamos parte igual de cooperativas un poco de bienestar, entonces de vez en cuando viene muy bien volver a los orígenes y refrescarlo para actuar en consecuencia en el día a día. Guk hemen, orain dela hamarkada batzuk, hemen zeuzen arazoei irtenbide kooperatiba emutia erabaki genula orain dela urte batzuk, eta han ikustia olako irtenbide antzerakoa euren ezagurrekin
baina irtenbide berdina, antzerako guztia oso interesantia da, ez? Aldaketa soziala hitz egiten dugunean oso harro esaten dugu, baina hori aurrera atera behar da. Eta hori aurrera atera behar da ekimenen bitartez. Ez da, ekimen horrek erakusten dotzue badauela nondik jaso eta nondik emana, ez? Eta guk momentu honetan uste dut egoera oso erosuan edo bizigariela eta badagokigula momentu honetan jasotia bai, baina laguntzia bai, ez? Askoz gehiago eta uste dut horri garantzia mutixet hori. Aberasgarria dalako, munduari begiratzeko beste modu bate dagoelako, gure konfort egoeratik irtetzeko gaura, eta arrazoiak mila daude, bakoitza bilatu behar dio, zein da beretzako arrazoia olako proiektu baten parte hartzeko. Esperientzia oso indartsua da. Aukerak sortzen badira, ez dakit bidai luze ero bidai motzetan, bertari terrenuan ikustea zer egiten duen, porque mundukide ezauten dugu bai memorian eta bai aurkezpenetan, baina benetan ikusten dana mundukide zer dan bertan, herrialde desberdinetan, kasu honetan Brasileko esperientzia ikusi dugu, eta animatzen dut bertan ikustera. Gainera konfirmatu dit, gu gaur hemen gaukauen bizikalitate on hau, batutan beste batzun bizikalitatean inzidentzia daukola, eta ikusi dugu Europarrak zein zientzia da gaukauen Brasileko eredu desberdinetan, eredu produktibotan, eta lur gainen jartzen dau hemen zerbait egin behar dugula 3. mundurako edo 2. mundurarekiko.